Ez esateko esan zidaten. Ez dagoela iragarri beharrik. Ez ezkoekin ez hasteko. Ez dela galduko. Eta ez izateko beldur. Azken finean ez izateko ezkorra, baina nien naiz ezkorra, hala ere, enaiz gorra. Markak dauzkat bai, hori bai, markatu nauten pertsonak, berbak, irudiak, usainak, tabernakantoiak, markak. Bai, barruan ezkutatuta dauzkat zauriak, orbainak, minak, ezinegonak, markak. Batzuetan marmarka, besteetan zantzoka, amarkadak oiuka, txilioka, zarataka. Banator marmarka, banoa txarka-txarka, amar dira bai, 10 marka. Aurretik, zeharka, deiadarka. Markak, nire izaeraren markak. Nire azalean katigatuta dramatzadanak. Ene mingainak, behin eta berriro jaurtitzen dituenak. Jakin dakit, irtenbide kosmetikuek ez dituztela sendatuko. 10 marka, txutxumutxuka, olgatzen, marmarka. Euskara da gure marka.